Eta aurten, UPN-ren erabaki politiko batek, 28 urte hauek oroimen huts bilakatu nahi ditu. Baina, zeintzuk dira guzti horretarako ematen dituen argudioa? Ba, txosnak ezin direla barraketatik hurbil egon, besterik ez. Naiz eta txosnak aurrentzako espazioa ere badiren. Eta gurasoen elkarten aldetik inolako ekesarik ez egon. Bere ustez, asko zide jaubea da, gure txosnak, gau ez ilun dagoen parke batera eramatea. Bere ustez, asko zide jaubea da, gure txosnak, lau eguneko festak egiteko pentsatu ez dago elorategi batera eramatea. Bere ustez, asko zide jaubea da, gure txosnak, poliziaren txarekadako garitzeko aitzaki ezin jaubea duen espazio batera eramatea. Eta bere ustez, asko zide jaubea da gure txosnak jaietako dinamika sozialetik urrunduko eta isolatuko dituen espazio batera eramatea. Baina ez dira txosnak bakarrik. UPN-ek euskararekin zerikusia duen oro akabatu nahi du. Eragile desberdinei egindako diru murrizketa. Labota peñari txosnak jartzeko debekua. Txosnak herriko jai girotik urruntzea. Eta bar luze bat. Guzti hau bere plan beldurgarri baten parte da. Horregatik ez dugu onartuko. Ez dugu onartuko herriaren adena debekatzea. Eta horregatik gure espazioa defendatzen jarraituko dugu. Beraz, UPN entzun. Gure baldintzak hobetuko edo mantenduko dituen espazio bat onartuko dugu soilik. Gure jai, eredu, alternatibo eta euskalduna eraikitzen jarraitzeko eskubide osoa dugulako. Gora jai herrikoia eta gora bizarreko txosnak.